boterea edo politika eta ustelkeria lotuta aldaude, edo jendeak hala uste du? Egia da, horrelako adibideak ez direla hoberenak politikari duintasuna berreskuratzeko, politika modu duin egoki baten egiteko. Egia da baitere, politika boterearekin beti izan duela harremana, jakina. Gertatzen dena da, boterea modu askotakoa da, ez da bakarri botere politikoa, botere ekonomikoa, eta hor familia asko bildu daitezke eta modu askotara ikusi daiteke hori ez da. Hala eta guztiz, nik garbi dagoena da, hemen prejuizioak egon daitezkela eta egia da. Frogak daudenean, eta bintzat portaeratzu daudenean, eta bintzat horrek nolabiteko usteldu egiten du bintzat debatea. Eta egia da, soziologikoki momentu honetan politika, bintzat oizko politika ez dagoela momenturik hoberenean, baina ni bintzat kasu honetan ez dakit horrelako gauzak ere beste aldea ikusi nahiko nioke. Agian, interesantea litzateke horrelako gauzetan, bintzat horrelako erreakzio bat herritarren aldetika. Zeren politika, azken batez, arlo publikoa bideratzeko da. Guztiena dena egiteko. Herritarren erantzun bat? Zenolako erantzuna izan behar duke gizarteak, herritarrek? Herritarrek eztabaidatzen baldin badute, herritarrek planteatzen baldin badute gauza bestera batera izan daitezkela, azken batez, herritarrek aukeratzen dituzte ordezkariak. Politikoek, alderdi politikoek, proposatu egingo dituzte zerrendak, hori hitz egingo genuke, hitz egin genezake gaur egun ze sistema politiko dagoen, baina azken batez aukeratu, herriak aukeratzen ditu eta herritarra aukeratzen ditu. Orduan, maila horretan, herritargo aktibo bat ez baldin badago, ez badago herritargo bat nik uste dut horri galderak egiten diona, esaten, bueno, zu nola egin duzu, horrengoan ez dute zer egingo, ez dut kasorik egingo, kuriosoa da. Bai, herritarrek horrezkatzen digutenak, guri herritarrei, guk hauteskundeetan eta botoa ematen diegu eta dira aukeratuak botoa dutelako. Gure botoekin ordezkari horiei nik eskatzen diet behintzat, herritar bezala, zintzotasuna, gardentasuna eta bere programan daukatena aurrera eramatea, bai, gure botoekin. Hori da, nik uste dut, demokrazian beharrezkoena. Inork ez du esaten hori horrela ere izan behar. Baina, ikusten dugu, hainbat eta hainbat kasutan hori ez dela ematen. Nik aipatu nahi dudana da, kasu honetan, hemen daukagula alde batetik daude. Gobernua, politika egiten dutenak, dago herritarra, eta erdian dago horrelako egitura bat dela alderdi politikoa. Alderdi politikoa hain zuzen ere, nik imaginatu ezagun nik adibidea jarriko dut. Imaginatu ezagun nik bokazio politiko handia dudala eta gauzak esateko ditu dela, ni zuzendu naiteke, zuzenean herritargoaren gana eta eskatu nire baiteko niri apoio ematea eta boskatzea. Alderdi politikoan egon gabe. Ez. Individualki. Individualki, norbaitek bokazio politiko baldin baduka, ez da horrela joaten zuzenean. Beste atajo bat hartzen du, beste bide bat hartzen du. Afiliatu egiten alderdi politiko batera, bertan militantzia egiten du, leialtasun batzu ditu, eta horri esker jartzen dute zerrenda baten, zeinari esker aterako den hauteskundean. Zerrendak, itxia, blokeatuak eta bar. Hori badaki orduan, maila horretan, esaten dudana da, herritargoak, azken batez, boterearen legitimitatea herrian dago. Ez dago alderdi politikoetan. Alderdi politikoek... Baina gaur egun alderdi politiko sistema politiko demokratikoek alderdi egiten. Hori aldatu behar alda. Itxoin pizka baten, gogoratzen du, beratzi 02, 5-4-0-5-4 batera deitu ezkero zuk ere etxetik, edo zauden lekutik ere iritzia eman dezakezu. Hemen zure izena barkatu? Amaia, zer uste duzu? Politika ustelduta aldago, alderdi politikoen sistema aldatu behar alda, zer uste duzu? Daude politikuek oso onak, nahikuek, txarrak eta oso txarrak. Orduan, herritarrak merezi deu gutxienez politikuek onak izitie. Konfiantza aldaukazu, Amaia, politikoen Ni politikokin inorrekin ez. Ez daukazu? Inorrekin ez. Zergatik, Amaia? Zergatik, ni botue eman dut, bai? Da oin olako kasu bat erten du, ni nahi nuke biler bertan partido politiko bakoitze, bai publikoki hemen Euskal Telebistan eta bai idatziz junberdan lekuen, hori aztertu eta analizau eta nahi deu erantzune 6 hilabete barru. Bestela silentzio administratibo, baiek esate ben bezala, ez? Guri herritarrai exigitzezazku gauz pilo bat, bete berditaunak, eta olako kaso bat publikoitea, pasako 6 hilabete, zehotze haituko deu,
pasakoie 2 urte, zehose haituko deu, eta azkenien, diru hoien noa jundien, ez deu jakingo. Gardentasuna aldago alderdi politikoetan? Gardentasune nik ustet ez da Eusko Jaurlaritzane. Eta gogorra, esaten datana, Oso gogorra da iritzi hori. Osea, kolokan jartzen du sistema, Nik alata guzti ez dakit. Ni badakit horrelako egoeren aurrean, horrelako resignazioa dagoela, horrelako... En fin, nik lehen esan duan bezala, nik optimista izaneko nuke. Horrelako egoerak nahiko nituzke bintzat jendea, adi egoteko eta bintadore salatu egin behar direla eta eskatu egin behar. Hau da, azken batez, nik... Politikuekin behar dela, baina sistema berak ere, hemen dagoena da, ez dakit, igual sistema anglosajoin konparatzen baldin badu. Aste bukaera guztietan, klubeta joaten dira, eta edozen joan daiteke galderak egitera, hemen behin bozkatzen duzunean parlamentuan daude eta hor konpon la urte baina hori noren errua da, herritarron errua ere? Hori, bueno, baina sistema... Erruak, erantzunkizunak gurea da. Baina nik konbentziutan nago, politikoek alderdiek mogituko direla baldin eta sensibilidad baldin badago, horren aurrean gauzak beste era batera izan daitezke. Orain, sensibilitate gehiago dago, zergatik, 6 milioi pertsona langabezian. Jendea etxetik kanpo, eta ikusten ditugunak ikusita, orain bai. Garaio honetan, gauzak pasan, ezta? Baina orain gauzak hain latz gaudenean, gero... Gainera gizartatzen da, eske gauza bat eta besta lotu daude, ze digan, guk ikiko bagenu, klase politiko bat, benetan zintzoa, eta herriari zor zaiona, ez genituzken eukiko 6 milioen langabetu. Eta ez da gozat esango dut, hemen, aipatu, etengabe aipatzen personak, gizabanakoak, ez? Eta nik ez sinisten errua Bartzenasena denik, edo Korrearena, edo ez sinisten. Nik, orain, nahi hemen publikoki Bartzenasena alde, gezi bat hautsi neko nuke. Neko nuke esan, Bartzenas dela politikari on bat, politikari zintzo bat, politikari bat bere alderdiari leial izan zaiona, eta hain justu bere alderdiari eta ez herriari leial izan zaiolako, eraman duela alderdia egoera horretara. Baina zer gertatzen da, hor dagoela aldagi bat dela, oso importantea dela zigor gabetasuna. Eta Espainiako estatuan dago ustelkiriarekiko. Ez da zigortzen, ustelkeria? Zigor gabetasun bat, zeinak politikariari esaten dion egintzazu, nahi dezuna. Zergatik, ez dugu epaituko, epaitzen bali badugu, gutxi zigortuko dugu, eta zigortuko bagenu, oso zaila da nahian, zigortuko bagenu, lasai, zetorreko da Espainiako legebiltzarra eta indutan mango.